Barri. Kaixo, Barri. Arratsaldeon. Atxaldeon. Bueno, hementxe, sofan eseriko gara. Ondo. Bueno, kaixo, Barri, zemu zaude? Ondo nago, eta, bueno, galdera hori logika kapitalista eta produktibista batera eramanez, funtzionala, leheno komentatzen zen bezala, funtzionala ere banaiz. Interesgarria da, elkarrizketa hain zuzen ere, galdera horrekin hastea, ze askotan zer modut zaude galdera, diosal moduan erabiltzen dugu, kaixoren ordeko bezala, eta benetan ez dugu jakin nahi bestea nola dagoen. Nik ebatzi nuen, ja orain dela desente, zintzotasunez erantzutea galdera horri. Hau da, gaizki baldin banago, gaizki nagoela esatea zergatik. Hori erantzutean, konbentzio soziala puskatu egiten delako. Eta gelan dagoen elefantea maigaineratu egiten delako. Eta galdera hori egiten dizun horrek, bagian hausnerketarako bidea ere hartzen duelako. Bai, ez du meloia jarri nahi, baina ez du meloia jarri diozu maiaren. Hori da, ze uste hain zuzen ere, osasun mentalaren inguruan dagoen auzia da, maigaineratu egin behar dela. Ze horrela, ispilu baten bezala begiratzean, jendeak ulertuko du agian, berari ere, hori gertatzen nahi zaiola. Eta zu noiz hasi zinen esaten gezki sentitzen zinela eta etzeun dela ondo? Noiz eman zan hori? Hori ja 2021 batean ja baja hartu nuenean. Ni hasi nintzen pixkat antsietate arazoekin 2020an pandemia garaiak ziren, ansietate atake batzuk ere izan itun, musukoa jartzen nuen bakoitzean itolarrian sentitzen nintzen, gero handik urtebetera gertatu zen nire aita derrepentean hil egin zela, horrelako egun batetik bestera, ez genuen espero eta horrek pixkat amildegira eraman ninduen. Areagotu egin zuen, ez? Ja bazetorren hori, ez? Hori da, eta horre hasi nintzen, pixkat ere kontzientzia hartzen duzunean, pixkat ere terapia edo onbidean hasten zarenean introspekzioa ere egiten duzu eta pixkat gauzak bere lekuan jartzen dituzu. Orduan, horra hasi nintzen, esaten, gaizki baldin banago, gaizki nagoela. Eta hor, hartu beharra izan zen duen introspekzio hori egin alizateko? Bai, ze lehen komentatzen zenuten bezala, gelditzea beharrezkoa da. Kasu hauetan, nik depresioa diagnostikatua daukat, medikatua nago, 2021 bateko abendutik ona medikazioarekin jarraitzen dut. Azken batean, depresio batean zaudenean ez da tristura bakarrik, ez da distimia bakarrik. Gauza asko dira, ohetik ezin altxatzea, adibidez, memoria arazoak, nik asteak pasean ditun silloian botata. Pisukidek ohetik ateratzen ninduten, baina silloian bokatzen nuen. Askotan ezerrez egiten, tetxura begiratzen. Eta hor, baja hartu zen duen momentuan, zuk esaten duzu tristura asko sentitzen zendula? Bai, nik sentitzen nuen tristurak dena hartzen zuen. Ia beste sentimendurik, beste edozein sentimendurik ez nuen sentitzen. Tristura bakarrik, utxune oso sakona. Eta baja hartzaren erabakia nola izan zen? Beno, esan dudan bezala, aita hiltzenean, 2021 bateko ekainan hiltzen, agian hain zuzen ere logika produktibista horri segika, nik erabaki nuen lanean jarraitzea, ze nik aztetaria naiz, eta beti egunero gauz ezberdinak egiten dituzu, eta horrek agian distraitu egingo ninduela pentsatzen nuelako, baina egia da atzera eta milegian bera joaten ari nintzela, eta momentu batean emozionalki esplotatu egin nun, eta esan nun ez, nik hau gelditu egin behar dut, bestela ni joango naiz zulora. Bai, eta gelditze horren prozesu hori bajartzarena nola eraman dezuzuk? Beno, fase ezberdinak esango nituzke. Egia esan, ez daukat oso esperientzia positiboa kontatzerik, adibidez,
sistema publikoari dagokionean. Nire familia medikuaren gana, joan nintzen baja eskatzera, ze familia medikuek ematen dizute baja, eta hilabetero edo astero eta gero hilabetero renovatu egiten dizute ez. Niri tratamendu farmakologiko bat jarri zidan, behin bakarrik ikusi ninduen urtebetean, kontsulta guztiak telefonoz izaten zian, eta nik laugarren hilabetean edo eskatu nion erruki edo tratamendua aldatzeko edo mesedez Osakidetzako psikiatria sailera bideratzeko, ze tratamenduak ez zuen funtzionatzen. Ez zuen efektua egiten. Ez zuen efektuarik egiten. Orduan, berak kontsulta egingo zuela esan zian, eta itzuli zen kontsultaren erantzuna esan ez nindutela ikusiko. Orduan, hor, bai, ondoa jo nuen eta erabaki nuen psikiatra pribatu baten gana joatea, ark berehala aldatu egin zidan medikazioa edo tratamendua, eta hor bai, hobera egin nuen. Honek beste hausnarketa bat dakar, azken baten klase egoerak guztia ikutzen du gizarte honetan. Nik zortea izan dut, eta, ahaleginaren ahaleginaz, psikiatra pribatu bat ordaitzeko apustua egin ahal izan dut, beste batzuk, agian, ezin dute. Osasunaren munduko erakundeak dio, populazio helduaren 5% depresioan dagoela. Hori guregana ekarrita, hau da, EAera ekarrita, esan nahi du, gutxi gora bera, 80.000 pertsona deprimituta daudela. Zenbat psikiatra daude, iaz Eusko Legebiltzarrean eman ziren datuen arabera, 157. Begiratu, ez. Zatiketa eginez gero, zentesimara ere ez da iristen. Haze datua, Haze datua. Lazgarria da. Lazgarria. Da. Eta zu epaitua sentitu zinen? Ni epaitua sentitu nintzen, hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzako Osasun Departamentuaren gandik, ez gizartearen gatik, nire inguruak lagundu egin dit, egia da zortea izan dudala horretan, baita ere enpresak lagundu egin dit, eta oso konpretsibo agertu izan da beti. Hain zuzen ere, 9. hilabetera edo, kontuan izan da 5 hilabete, 5 hilabete beharretzen tratamendu batekin egon ondoren, esango dut, inspekziora deitu ninduten. Eta nik, han kontatu nien, gertatutakoa, nire familia medikuak ze tratamendu eman zidan, nola bakarrik telefonoz atenditzen ninduen, eta eraman nion nire psikiatra pribatuaren txostena esan ez. Onbidean negoela, baina oraindik zuk esaten zenuen bezala ez negoela zeroan. Oraindik ere pixkat berago negoela, eta gorago, eta berak esan zian hasiera batean, berak denbora askonera 9 hilabete bajan nebiela eta alta hartu behar nuela, edo hori izela bere iritzia. Nik kontra egin nion, eta esan nion hori etzela horrela izango. Niri mediku batek zertifikatu arte ni lan egiteko moduan negoela, ez nuela altarik onartuko. Eta nola juntzan? Azkenean atzera egin zuen, baina, gauza bera da, nik momentu hartan pixkat sendo sentitzen nintzen, eta errekurtso linguistikoak ere banitun aurre egiteko, baina agian beste pertsona batek ez dauzka. Kontuan izan behar dugu, azken baten leheno ere komentatzen zenuten bezala, osasun mentala edo depresioa edo ansiedadea barrutik dijoan zerbait dela. Ez zuaz eskaiola batekin buruan. Ezagutzen ez zaituen pertsona batek aurrez aurre, inongo segimendurik egin gabe, esatea ez, zuk 9 hilabete egin dituzu bajan, denbora gehiegi da. Hartu ezazu alta. Hori ez da, hori bizitzak puskatzea, dakar, ondoa jotzea, ni esan bezala sendon egon momentu horretan, baina egon izan ez banintz, Eta hor, jendeari kosta egiten zaio ez lanaren baja hartzea hori, eta zuk ze uste dezu hor, harri,
lanean ze faktore daude, zer gertatzen da askotan ez, guk lanaldi horiek gelditu behar izateko, pixka bat, Nire ustez, lan guztiek dauzkate bere estres puntuak, hori hala da. Nik gaia zabalago begiratuko nuke. Esan nahi dut, leheno komentatzen zenuten bezala baita ere, azken baten oso azkar bizitzen ari gara. Azkarregi. Baumanek ez zioen gizarte likidoan bizi garela, eta gure izaera osatzerako garaian ziurtasunak behar ditugu. Eta ez gaude ziurtasunak dituen gizarte batean. Lan prekarietate handia dago lan munduan, batetik bestera ibili behar dezu, erlazioak ere ez dira leno bezalakoak, orokorrean ihes egiten dute. Horrek ere zuregan eragina dauka. Ez daukazulako zerri heldu. Euskarri hori ez, estruktura bat behar dugu, pixka bat, lasitek notaia da gaur egun krisialdi garai batean gaudela eta hori likido hori egiten du, ez? Bueno, guk hemen badaukagu estruktura txikitxo bat, estruktura ontara irikiko dugu pixka bat, elkarrizketa orain. Arri, zure ustez lan mundura ekarrita eztabaida hau, langileen artean edo lantokian bertan, tabua izaten jarraitzen du gauza hauei buruz hitz egiteak? Bueno, nire ustez gero eta gutxiago. Hau da, horren eredu, azken baten, lehen esaten nuen bezala, ispilu batean begiratu behar gera gu ere nortzu garen ikusteko, ez? Nire ustez, tabu hori estigma oraindik badago, baina puskatzen ari da. Azken baten, hemen gaude, gero ere badaude beste erreferenteak, ezakitzua hitz Gurrutxaga bat, bere liburuarekin edo bere monologoarekin, Izarok ere osasun mentalaren inguruan hitz egin izan du. Eta, bueno, gutxinaka hori ere puskatzen ari da, eta jendeak gero eta beldur gutxiago dio gelditzeari eta beharrezko denbora hartze horri, ez da. Euskorra izatea ez dago hain, esan dezagun hain estigmatizatua, ez da? Ez, agian leheno bai, baina gaur egun esango nuke hori ja zorionez pasa dugula. Bai, eta eskerrak, ez da? Eskerrak. Eta pasaudozune pasaute ondoren, Arri, egon etxetik ikusten gaitxun baten bateri, zure antzeko egoeran dagoen bateri, zer esango zen dizkizo? Bueno, nik bi kontutxo bat gaixoa dela uste duen horri, edo gaixo dagoen pertsona horri, esango nioke ez etxitzeko. Zaila da, ze denboran tratamenduak bere horretan luze hartzen dute, bai farmakologikoa, bai terapia, baina ez etxitzeko. Esango nioke, badakit, momentu honetan, ia pulpito batetik hitz egitea bezala dela, ez? Zu hor zulean zaudenean, hartzaile bezala, ez zara oso hartzaile ona. Baina saiatzea dutela, eta bide batetik ez bada, beste bat probatzea, eta ez bada, beste bat. Badagoelako tunelaren amaieran argia. Eta gero beste alde, gaixoa ez da bakarrik, gaixoa edo osasun mentala arazo bat duenak edo deprimituta dagoenak edo antsietatea dagoenak, ez dago bera bakarrik. Bera inguruan ere jendea badago. Eta jende horri esan nahiko nioke batzutan gertatzen dela zuk zinez lagundu nahi izatea, baina ez lortzea. Agian ondo ezagutzen ez duzulako edo ulertzen ez duzulako zer den gertatzen ari den hori. Jende horri esan nahiko nioke haiek ere laguntza eskatu dezaketela. Joan daitezkela terapeuta batengana hark azaltzeko zer gertatzen ari zaion bere senideari, bere bikoteari, bere lagunari. Idoia, proposatuko dizkiguzu erreminta batzuk, Arrik esan digun guztiari aurre hobeto egiteko? Bai, bizpairu ekarri dotez, eta ni galdera azale amorratuena. Eta lehenengo da, zein da arazue? Arrik oso ondo erakutsi duzku, ez da? Nik hemen ezberdin juko neuko, lana bera arazo edanin, ez da, deitzen jake pentsatzen dute, arrisku faktore psikosozialak edo lakuek, estres karga hundize, biharra bera lana alako izi edalako, gu apurtu leike gara, baina pertsona bakotxa ezberdin edalez, batak gehitzu aguntauko dau, bestik ezin izango dau aguntau, eta hor lan karga edo lanaren indarren araberako izango zen. Baina hori baino garrantzitsu hau da beste ezberdintasune. Aurretik,
ja zerbait estrukturala, karakteriala, norberen nortasuneko ezaugarrizekin ze ikusi badauko, edo aurretik, zuk esan doz modun ez da, baina pandemia aurretik, pandemia bueltan, ja zeo zer nabaritzen eban, eta orduan laneien zeo zer gertatzen jakune hori zeten da pixkate detonantien moduen, ez da? Orduan, batzutan lanari esker geratu leike gara. Beste batzutan igual zeten da, hernia diskal bateri esker, baina batzutan lanari esker geratuen bierri zeten gara, ez da. Eta honeaz dago lotute bai, beste bigarren erremitza bat ekarriotena, eta hau dago, helen hasieran aurkezpenen esan duten modun, desiue eta naize kontutan hartzi, ez da, ze putzun egotie da, ilusio egaltzie, indarrik ez eukitzie, gogorik ez eukitzie, eta geratzen garinin, hor konektatzen dugu geure barruaz, baina hiperaktibitate horretan gaudenean ez gara konturatzen, ez da zer nahi dut, desiue da naize, zer mugitzen hau, zerek mugitzen hau barrutik. Ez dakit, lora zaina nahi dut izan, loli modun, zer nahilik ezu, zela nahilik ezu, zer da gertatzen dana, norbera konturatzen danin, zer nahi otorren erantzune dukola, horrek bizitzak ja beste toki baten kokatzen gaitzule. Ostras, aldaketak enbiotez, hausartzen az, ze aldaketan biot, zelan enbiot, eta aldaketakin lotute dago tempoa. Tempoa da barne ritmoa. Alde batetik daukogu egutegi gregorianoa, bai? Agendan erabiltzen dugune, oporraldizek marketen da bezena, baina gero pertsona bakoitzak bere ritmoe dauko. Zarritzen saiatzen gara ustartzen bizek, ez da? Baina medikuk esaten botzu edo tribunal mediko horrek esaten badau, ez 9 hilabete eta gero, ala benga, buelta, biharrera. Baina barrutik prestez pasagoz, bardintzi urte eta erdi paseten bada, kalendario gregorian horretan, zure barruek esaten zule ezagozela. Gainera, pentsatzen dugu, Harri, egoera horretan lanera itzuli ezkero edo lanean jarraitu ezkero, horrek zure lan egiteko moduan, zure errendimenduan, zure langiroan, horrek eragin izan dizu zuri? Bueno, itzuli nintzenean nahiko ondo itzuli nintzen, egia da orain dela ez asko berriro hilabete egon nintzala bajan, ze, tratamendu farmakologiko hori pixkat kentzen joan ginen, eta orduan deskonpentsazio bat izan nuen, eta hor bai nabaritu nuela, ni ez nengoela nire lana etzela behar bezain produktiboa, eta ni nego ere ez negoela lana ondo ateratzeko modun, eta berriro ere, erabaki nun, hilabete bada ere itxarotea, eta enpresak esan bezala beti oso ondo hartu du hori, eta beti nahi izan dut ni itzultzea, baina ez zentzu produktibo batean, baizik eta nahi zuelako ni ondo egotea. Horregatik da garrantzitsua gelditzea, ez da? Gelditzearen kontzeptua. Eta gero, ez dela, seguri askotan hau egiten dugunean, geldiune bat daukagu, kargazko bildurra, gure espazio hori galduko degula, edo jaz gela bueltatuko berriro, honak izango, kreatibitatea, ez? Zu gaina, kazetari bezala, kreatibitatea, ez da bueltatuko, eta gero bueltatzen da, ez? Eta bueltatzen da beste modu batera, orduan, hor sinistu behar dugu gugan, eta oso gutxi sinisten dugu, ez? Batzutan barritugula geldiune horiek, eske, hobeago, ez? Egin ahal izateko. Eta netzako benetan, oso garrantzitsua da hemen eskuaren erdian osasuna jartzea, eta lana, familia, ozioa, nahi deguna kirola, alboetan egotea, baino erdian gure osasuna dago, eta hau sinisten, benetan sinisten ez dugun arte zifra hauek ez die jetxi behar. Orduan, benetan kontzientzia behar dugu hortan. Osasun gauza badala eta ez norbanakoarena bakarrik, ez denona dala. Eta hau zaindu behar daukagula ikaragarri pila bat. Horrela. Eta kosta egingo da, erabaki hartzea, ez da? Baja hartu behar dut erabaki hori hartzea, baina gero, hainbeste hilabete edo ez tekizen bademora egon ondoren, itzultzea ere ez da erraza izango, ez da? Lehenbiziko lan egun hori... Bueno, hain zuzen ere pixkat beldurra daukazu, ez otezean lehen zinena izango, baina bazeraz ez zuzea. Eta hobera egin badezu, ez dago esterik. Ez hobeto prestatuta zaude. Hori da. Ze geldialdi bakotxak gugan aldaketak sortzen ditu, eta ez daigun aztu ibilbide badala, eta bide baten batzutan atzeden aldi horrek atzera pauso txiki bat bebai direla, ez da? Terapia sarritzen erabiltzen dugun galderi izieten da, zelan zagoz, ondo, postenaz, baina biharrera bueltau alizieteko beste, edo ondo zu zeure bizitzaz aurrera jarraitzeko. Ez da, orduan horbe,
igual helburu ez da izen biharrera bueltetie, ondo egon arte. Eta bizitzan beharrezkoak diela geldiuneak, eta geldiuneak ez diela huts egiteak, diela beharrezkoak aurrera jarraitu ahal izateko, ez? Eta hori aldatu behar daukagu pixkat horren kontzientzia. Gaurko geldiunea zurekin egin izan dugu, Barri, gaurkoari amaiera bat emateko hausnarketa bat egiteko aukera emango dizugu. Ez dakit zen mezu utzi nahiko zenukeen hemen gure ikusen zulentzat. Zer esan nahi duzun? Beno, leno pixkat komentatzen nuena, ez? Baina bai, igual intzitu nahiko nuke bigarren zati horretan, ez? Azken batean, egia da, leno komentatzen genuen ez gizarte likidoa, eta gizarte likido horretan pertsonak kategorizatzera jo izan dugu, kategoria bakarrera murriztea, kasu honetan, deprimituta dagoen pertsona bate bezala definitzea. Baina, pertsona horiek askoz gehiago gara. Eta hori ere ikusarazi nahiko nuke. Ederki, bihartik aurrera korrikak arro herri esango du, zure bizitzako lelo polita izan daiteke arroa. Zu ere zure korrika pertsonala egiten ari zarelako, zure bizitza hobeagoa eta batez ere osasuna hobetu dadin eta behon daizula. Eskerrik asko hemen izateagatik, Harri Fernandez. Eta ondo segi, ondo bizi, eta gozatu bizitzaz. Saiatuko. Idoia Damaitan, eskerrik asko zui ere beste astebetez gurekin izateagatik. Eta goazen aurrera iragarkiak izango ditugu orain, eta iragarkien ostean pelikula bateko bi zuzendariak, Negu Hurbilak filmeko zuzendariak, Ekain Albite eta Mikel Ibarguren iragarkiak eta berehala.